Ordu erdi baino gutxi falta da urtengo bigarren ikaskin traileko edizio hau hasteko. Hemen Aretxaoletan, Durana kale honetan, badabila jentia gora eta bera, beroketa lanak egiten, azkenengo parte hartzaileak dorsalak hartzen, eta esan bezala goizeko 10etan ekingo xau karreria Gariantzan gora, aldapatan gora ibiliko dira lasterkarixak eta ikusiko aurtengo bigarren ikaskin trail honek zer muten dauen. Ixen izen da, baki dauzela lagun asko goixen eta holan ikusten, eta hori. Hori, hai, nervioso hori, horregaitxik, baina ez dela ondo, eta espektatiba bat zero. Ondo itxia, ez sufrirutia eta jazta, nirikua. Kristomeru dago emunda, zik aurre bai baldintzatuko zauen asko, baina uri isen jau, eztakitx. Goixen dau jentia ja, eta esan duztie kristoneixe sakarra da biela, baina bero dauela. Azik, a ber. Ondo goguekin eta itxeko goguekin. Disfrutetia, lehenko puztu ez da egongo, baina bueno, ondo pasetia errixen, itxekoekin eta... Eta hoxe, igoeran bai berutzakun aldaketa txikitxo bat egongo da, baina, bueno, nik ustot asko ez tala aldatzen, orduan, ba, bueno, ingogu aldana. Ba, bera, nerviozo, baina etxien inda karrera, ba, tenzinioak inapurra doin, baina ondo guzta. Lehenen galdixan, hortik inozu? No, karrera batzuk indot, bost bat doin da daukot, baina, bueno, hemen ez, osake, diferentia. Ba, urduri, oso urduri, eta ez dakit bukatuko dudan, baina, bueno, alagina ingo dugu. Nire mendi lasterketak gustatzen zaizkit, egin dut, baino ez korrika, ez trail, eta ganakin. Urak bukatzea, duarik ez. Denbora gero behiratuko dugu, baina bukatzea bakarrikan. Ba, korrika egin eta bukatu. Inguruak eta ezauketa itxut, eta iaz be lehenengo diseinu honetan egon nintzen, da ondo, oso ibilbide politxa da, hasi que... Karrera hona daneti dauko ez, aziran hemendik urkulura oso bizkorra da, gero egisa esan kurtza horriko egoeria oso horra da, ba horre danetik egon ga. Lauen bizkorri biltzen dienak, aziran estutuko haue, gero igoratan ondo abitzenak kurtza barrin, gero zati tekniko bat beba goixen, ez da oso luzia, orokorrien ezan gero nauke korrik asko itxeko karreria dela. Ikusi duguna izen da oin hasiera gogorra dakela, lehenengo 8 kilometra hauek ora desnibel politia duke, eta gero bera ba, jetxin berreztak iguna da oso tekniku dan, okorrika lai edan. Orduan, ba, bueno, ingo duguna da erten gora, eta bueno, gero, ba, guetien segun nola ikuste gehan, ba, azken nuga 10-12 kilometru, ba, bueno, a ber, nola estetzen. Goizeko 10ak jo berri zapatu goiza, ikaskin traileko bigarren edizioan 168 korrikalari irtera puntuan, iaz lehenengo edizioan baino 42 korrikalari gehiago, iaz 125 lagun batu ziren irtera puntu horretan Durana kalean, ikaskin trail egiteko gertuta diogun moduan, izien emate hori aurten dezente haunditu da. Durana kaletik mitartera eta hortik, Bidegorrira bidean, Urkulura, hortxe egin beharreko lehenengo lanak, Portaso lingurura joan eta horrezkerretara hartuta, Basabe industrialdetik gora, Urkulura bidean irudiotan Areantza auzoan, horra lehenengo hiru sailkatuak, Elastiko berdeduna Ekain Larrea, Elastiko urdinarekin Beñatarna Aretxabaletarra, eta txuriarekin lasterketa irabazi zuen David Rua. Atzetik, Asier Azkarate Arrasatearra etzuen betekada hartu nahi izan hasierako kilometro horietan Asier Azkaratek bere ritmoa hartu zuen eta ondo neurtu zuen lasterketaren gogortasuna Azkarate bigarren sailkatu zelako aurretik zihoazen horiei lasterketa luzea egin zitzaien bereziki. Ekain Larreari indartxu oso indartxu ikusi genuen antzularra baina goitik berako lanetan betekada galanta hartu zuen Larreak eta diogun moduan lasterketa luzea egin zitzaion. Ondo eutsi ziona Arnaiz izan zen eta ondo eutsi zion baita ere Ainara Urrutia kortxe dozue lehenengo emakumezkoa izan zena bigarren urtez jarraian txapela Urrutiaren dako etxeko lasterketa irabaziz aste barruan aitortu zigun zalantzekin zebilela datorren asteburuan Italian Skyrunning zirkuitu barruko lasterketa daukalako Urrutiak, ara, itzordu hartara begira dabile Urrutia eta ez du nahi izan minik hartu, ala ere,
entrenamendu gisa hartu ikaskin trail eta lasterketa ederra egin zuen urrutiak. Eta horra ekain diogun moduan antzularra sekulako ritmoa jartzen beti gorako bidean, Arnaiz, COVID-19ak utzitako arrastoak gaindituta, ostera ere lehenengoz dortxala jantzi zuen Arnaizek, eta zentzu hortan seguru gozatu galanta hartu zuela, itzordu berezia, tarte batean ahaztuko ez duen itzordu berezia izan dela ikaskin trail Arnaizen dako, diogun moduan austerare dortxal bat jantzial izan duelako. Eta atzetik ikusten ari gara, lehenengo emakumezkoak Garazia Basolo, Leire Olazabal, horien artean egontzen podiuma borrokatu zutenak, horra irudiotan Garazia Basolo bera, atzetik aurrerako bidea egin zuen Garazia Basolok eta Leire Olazabal aurretik ikusi dugun emakumezkoa aurreratu egin zuen. Eta ondorengo emakumezkoak ere Ainhoa Oianguren, Ane Alonso, Nerea Azpiazu, Horietxeke Boste, onenak Maria Sánchezekin batera eta poliki-poliki gainontzeko herrimailako lasterkariak ere ikusten ari gara laugarren kilometro horretan Arientzan Kurtzebarrirako malda gogorrak zetozkien aurretik eta indarrak neurtzen. Lehenengo edizioak utzitako ahozapore ona errepikatzeko asmoa zuten ikaskin traileko antolatzaileek eta oraingoan ere bete-betean asmatu dute beste behin goizeko lehen orduan eguraldiak zaparrada batekin ezusteko eman zuen arren berehala argitu zuen eta beroa izan zuten protagonista irteeran batutako diogun moduan 168 aurrikalari horiek batzuen eskaera izan zen jakinda ze bero zopa zetorren akaso irteera aurreratzea lehenago irtetzea, baina hasieratik ezarritako ordutegia betetzeko autua egin zuten antolatzaileek eta naiz eta hirugarren ordutik aurrera helmugara iritsi zirenek bero galanta pasa zuten, etzen arazorik egon, besteak beste Ainhoa postu asko zeudelako ibilbidean zehar eta jatekoak eta bereziki edatekoak leku askotan hartu ahal izan zituztelako korrikalariek. Horra urrutia Arientza gaineko lursailetan, basobidetan, horre izan ziren aldaketak lehenengo edizioari dagokionez, Arientza gaineko pinudia alde batera utzi eta beste ibilbide baten aldeko autu egin behar izan zuten autolatzaileek, naiz eta horrek ez zuen lasterketako gogortasunean eragin. Hasieran kilometro terdi gehiago egin behar izan zuten Kurtzebarriko kresterixora iristeko, baina hori konpentsatze aldera, ondoren Degurixan ibilbidea laburtu egin zuten eta gutxi gora bera, iazko gogortasun bera izan du aurtengo edizioak. 22 kilometro, akaso 501 metro gehiago izan ditu aurtengo lasterketak, baina diogun moduan ezaugarriei dagokienez, ez da bat ere aldaketarik egon. Eta hor ikusten ari zaretenak, lasterketak dituen tarterik gogorrenak dira, ez ahaztu, lehenengo 7 kilometroetan korrikalariek 900 metrotako desnibel positiboak gainditu behar izaten dutela. Ibilbidearen 5.-6. kilometro inguruan gaude eta segituan erakutsiko dizkizuegu kresterixoko irudiak, herri mailako lasterkariak ikusten ari gara eta horra Antzuolako Ekain Larrea, aspaldian nabarmentzen dabilen Ibai Larrearen anaia, hau ere azkarra da. Beñatar naiz irudietan, pentsa, 43 minutu behar izan zituzten Ekain Larreak eta Beñat Arnaizek batera iritsi ziren Kurtzebarriko tontorrera, 43 minutu Aretxabaletako Durana kaletik Kurtzebarri tontorrera. Atzetik segundu batzuetako tartearekin lasterketa irabazi zuen David Rua Elorrioarra, ikusi dugu Asier Azkarate, hemen elastiko urdinarekin Gasteiztik etorri zen Dani López eta jarraian ikusiko dituzuenak aurrealdekoen borroka horretan ibili ziren lagunak, baina ez lasterketa irabazteko leian, baizik eta bigarren taldetxo horretan.
horra irudiotan Ainara Urrutia, behetik gorako bidean azkenengo metroak geratzen zitzaizkion Kurtzebarri deristeko, 23. postuan sailkatu zen sailkapen orokorrean Ainara Urrutia eta horra bigarren emakumezkoa Garazi Abasolo ordurako. Leire Olazabal aurreratuta izan be. Arientzan Olazabal bigarren ikusi genuen, baina atzetik aurrera eginda, aurreratu egin zuen Aretxabaletarrak Debako korrikalaria, eta diogun moduan poliki-poliki gainontzeko emakumezkoak ikusten ari gara, aldapa gogorrenak ordurako atzean utzita. Bidearen 8. kilometro pasatxoa Anoa postua kargalekun, horra Larrea aurreko postuetan atzetik pega-pega eginda Beñat Arnaiz, eta diogun moduan 3. postuan egin zuen lasterketa tarte hori David Rua Sánchez Elorrioarrak, eta atzetik Asier Azkarate. Hor aldaketak egon ziren aurrealdeko postu horietan. Arnaizek podiumari eutxi al izan zion, baina 2. postutik 3.ra egin zuen salto. Ekainek gainbera izan zuen, eta lasterketaren 2. zati hortan atzetik aurrerako bidea egin zutenak David Rua eta Asier Azkarate izan ziren. Rua 3. postuan zijoan eta lasterketa buru izatera pasa zen, eta 4. zijoan Azkaratek 2. posturaino egin zuen salto. Emakumezkoei dagokionez, aurrealde horretan etzen aldaketa gehiago izan, izan be Ainara Urrutiak une oro agindu zuen Ikaskin Traileko 2. edizio horretan, 2. Garazi Abasolo, 3. Leire Olazabal, horra Abasolo Anoa postu horretan zuzen etzeukan hor geratzeko beharrik, eta lasterketako une hau baliatuko dugu emakumezkotan 10 azkarrenak izan zirenak nabarmentzeko. Esan dugu Ainara Urrutiak agindu zuela lasterketan, Garazi Abasolo 2. izan zela, Leire Olazabal Debatarra 3., 4. sailkatu zen Aramaioko Ainhoa Oianguren, 5. Aramaioko Ane Alonso, 6. Azpeititik etorritako Nerea Azpiazu, 7. Bergarako Maria Sánchez, 8. Aretxabaletar bat Larraitz Antxia, horra Degurixan 10. kilometroan korrikalariei egin zieten ongietorria, 9. Eskoriatzatik etorritako Ane Etxabe, eta 10. postuan beste aretxabaletar bat Mireia Olabe sailkatu zen. Hortxe emakumezkoen top 10 horren bestez, gizonezkoen partetik Elorriora joan zen txapela esan dugu David Rua, lasterketako 2. zati horretan egindako lan onari esker gailendu zen, 2. Arrasateko Asier Azkarate, 3. Beñat Arnaiz, 4. Dani López eta 5. Ekain Larrea, 5 izen horiek nabarmendu ditugu saioan zehar, 6. Arrasateko Ibai Ormaetxea izan zen, 7. Oñatiko Beñat Madariaga, 8. Getaritik etorritako Iraitz Legorburu, 9. beste kostaldeko mutil bat Ondarroatik kasu hontan Jon Feijo, eta 10. postuan arabar bat Gasteiztik etorritako Javier Pérez sailkatu zen. Horra bada, esandako moduan gizonezkoen eta emakumezkoen 10 azkarrenen izen abizenak nabarmenduta. Eta behin puntu honetara iritsita, Degurixan egonda 10. kilometroan egonda eskerrak emango dizkiegu lasterketan Ikaskin Trailen zirkuituan zehar irudiak hartzen ibili ziren kolaboratzaile lagun guztiei, euren laguntza ezinbestekoa izan delako gaurko saio hau egiteko.
Eta horra ibilbidearen 15. kilometroa Kurtzebarriko magalean. Ugaztegi gainean, lehenengo ikusi dugu David Rua lehenengo postuan, bigarren postuan Ekain Larrea eta atzetik aurrerako bidean Asier Azkarate. 7 kilometro geratzen zitzaizkion lasterketari. Beñat Arnaiz, laugarren lekuan kontua da apur bat aurrerago harrapatu egin zutela Ekain Larrea. Ikusiko dugun moduan, Otalaselain ikusiko dugun moduan Antzularari lasterketa luzea egin zitzaion, azkarregi, gogorregi, erritmo gogorregia jarri zuen Antzularrak, beti gorako bidean eta gero garesti ordaindu zuen, naiz eta apustu sendo egin zuen Antzulako korrikalariak. Horra Ainara Urrutia, hainbat minututara, naiz eta hemen jarraian jarri dugun 10 minutuko tartea egon zen Ainara Urrutiaren eta Garazi Ebasoloren artean. Hirugarren pasadena Leire Olazabal eta Abasolok 7 minutu atera zizkion Leire Olazabali. Alegia, gizonezkoen artean borroka estuagoa izan zen, 2 minutu atera zizkiolako David Ruak Asier Azkarateri eta Beñat Arnaiz 3:45 helmugaratu zen. Alegia, 4 minuturen bueltan egon ziren 3 onenak gizonezkotan, baina emakumezkotan alde hori nabarmenagoa izan zen. Eta horra, 20. kilometroan David Rua Otalaselaiko zuzenean, azkenengo igoera horra, badirudi hor ez dagoela gogortasunik, baina Urkuluko tarte hori zeharkatu ostean, Otalaselairako igoera ze gogorra egiten den, ordurako onenak emanda korrikalari guztiak, eta bereziki horra, Ekain Larrea erabatu ustuta, esan dugu apustu sendoa egintzuela, azkar gura izan zuen Kurtzebarrira igo, irabastera irten zen, baina diogun moduan 22 kilometro izan zituen lasterketak eta zela sufritu zuen eta sufritzen badakiela erakutsi zuen Antzularrak azken metro horietan. Atzetik etorri zen Dani Lopezek harrapatu egin zuen Otalaselaitik Durana kalera bitartean. Eta poliki-poliki korrikalariak 2 kilometro, 1,5 kilometro geratzen zitzaizkien hortik eta Aretxabaletako erdigunera. Eta hor ikusi ditugu Ainara Urrutia eta podiumera igo ziren beste bi emakumezkoak, Garazi Abasolo eta Leire Olazabal.
Eta Otala zelaitik Duranako zuzenera, horra azken metroetan David Rua Sánchez, elorrioarra, hau asfaltoan korrika ibiltzetik dator eta mendila azterketetan ere oso maila politean dabil, ordu bat 41:51 eta 41:17 denbora eginda, kilometroa 5:20 egin zuen, lehenengo postuan lasterketako irabazle David Rua. Bigarren postuan Asier Azkarate, amater mailako txirrindulari izatetik mendila azterketetara eta hor ere ondo baino hobeto dabilen emutila eta hirugarren postuan herrian Aretxabaletan, naiz eta Arrasaten bizi den aspaldiko urtetan, Beñat Arnaiz triatloietan, duatloietan nabarmendutakoa eta orain tarteka ere mendila azterketetan. Dortxala jantzi eta gustora. Emakumezkotan berriz, Ainara Urrutia irudi hau oso antzerakoa iaz ikusi genuen, Urrutia Alabak lagunduta helmuga zeharkatzen, 2:12:21 denbora eginda, 2:22:45 egin zituen Garazi Abasolok, iaz ere podiumean izan zen Abasolo, eta hirugarren postuan Leire Olazabal, Debako korrikalariak, 2:29:37 geratu zuen erlojua. David, zorionak. Ezkerrik asko. Lehenengo eta behin, ze sentsazio? Zelako sentsazioak dituzu helmugako zinta hori kruzatu duzunean? Ba, sentsazioa hor, ezin gira jale egota, ba, super ona, baina ibilbidea moa gogorra eta sentsazio txarrak, kantzaute, baina, bueno, ba, bueltia mondotza, ba, azkenoko kilometruetan betzetan hamen, bigaren harrapatuko sustala, ba, bueno, sakando dindot azkenoko kilometruak eta posi. Benetan. Nire burua ere bastia zan, gero dana dalakoa, ba, igual ezin da izan, baina superposek eta behar datoren urtien hemen egizan gara berriro. Bigarren urtez txapeldun, etxian berriz beha, bueno, sensazioak pentsa den dutunak izango ziala. Bai, jo, etxian berez isa da korrika itxia, ez? Urtean zier kanpora irtetzen gara eta gero behin herri zenen ja eta babesa emon bijako herriko lasterketia, ez aurrera itxeko, jo, nik uste tarrak azta auki dagoela, zeibilbide merezi da, politxa da, ingurua, kurtze barri eta eta, bueno, bai, posikin jakuaz. Txegisa esan ez naukane asmoik eitzeko, ze datorren aztien maratoi badaukate, hola, Luzia. Eta, bueno, komendi ez dakitxin jabe, ba, baina, bueno, bai, anima honaz, eta, bueno, gustora inot, ez naz asko arriskatu ez da, ez, buruakin jokatu dut, eta ondo. Bona, zer, bigarren, zorionak, ze sensazio? Bueno, onak, generalien onak, gaurutze bastante kostauga eta oso azkarra zidie gehien bat hemen urkuluko igoerie. Baina, bueno, gero poliki nire ritmora azinaz igoten, kreste isuan ja hobeto ikusinaz, eta hortik aurrera ba, egurra. Herria dana etorri da animetan, dano zazen hor, gaina leku ezberdinetan orduen horre kristokoin jarra muten dau, etxe inguruan korrerutia eta jente ezagunen artean bebai kristoneko ilusinue da, así que oso pozik. Bigarren neskia, sentsazio honak pentsa den dut? Bai, gaur oso honak, disfruta bat pilo bat eta oso ondo, sentsazio honekin. Lehen esan duzu, lehenengo postua betze dela ikuste, baina bueno, burruka bentzat dinozu, ze nahiko bisibilizara. Bueno, burruka gustan dire buruan kontra, porque ainara ikusi bestotin, baina bai, niretzako oso ondo. Gustora, denbora zuen fana susto ondaiko konstante, eta ondo, geixen disfrutatenan goixen izen da, isetxu bat azabela. Gero bukaeria berriz asfalto eta bero, ba, hori gozo gogorra, baina ondo. Bai, korrikalari bai animatzaile, pilo bat egon diez, egon gare, así que espero urrengo urtien behingo dela, eta behindikan jende geixo egongo garela. Ba, bueno, gogoan haukone karrera egiteko, herrixan korritzen dagoen, eta bueno, ba, betik falta izen da herri maian baulako karrera bat itia, eta bueno, behin animetan dala jentia, ba, zer gutxi hau baitia baino, ez? Eta bueno, egisa esan da pertsonalki pozik. Kriston ibilbidea dauko hemen, ez? Eta Urkuluko marko horrekin eta Kurtzebarriko malda horrekin, ba, egisa esan da oso politxa da. Helburua gaur egisa esan da hemendiko karrera baten disfrutetia zan, eta uste dut lortu dutela. Bueno, Leire, hirugarren zerkatu ikaskin trailen, ez da gehiago, sentsazio ona betzen dut, ez da? Ba, baina bero asko, Ba, rekrutean etorri nintzen, eta banakian gogorra zala, gainera iraia guztu guztia, ez herrin gabe praktikamente, eta uf, gogorra, baina ondo. Pozik, igoera kosta guin zait, uste eta azkar egiazin naizela, eta gero goraka pixkat korapila guin zait, baina bueno, gero junez poliki ritmoa berreskuratzen, eta bueno, gero jetxiera lasai, eta aguantau. Podiumian hirugarren kajoi horretan, ez dakit, espero zeben edo ez? Ez, oza, enun espero, oza, etorri naiz karrera egitea,
lehengua izan, así que hoixe, ondo funda, así que posik. Ba, posik ez, ikusi dugu jentia be aurten animaudala eta ba bueno, gure helburua da urtetik urtera geroz eta jente gehiago ba karreria itxia, kirola itxia eta oso posik. Ibilbidean zehar, Londres pilat ikusi dira, bai hemen Durana kalian, bai ibilbidean zehar, bueno, muten dago jentia beha animetzen dela, ez? Bai, gainera euren lana importantea da, ze korrikalari barik etzan irbengo karreria aurrera, baina Londresak ez baldin badauz, ba, ezin eskua izango zen, orduen, ba, eurei bebai eskerrak emutia, eta datorren urtien berriro hemen egongo garela euren zai. Rekorri duia preparauta pixka dute zaukegun, aldaketa batzuk egon di, eta bueno, pixka dute amenu hau hain da egotzen, bajetan aldaketak okerreura egin daue, baina bueno, ez da pastan, ez. Gertuko jendia ikustia hor maldan gora eta maldan bera, ba, bueno, motiba bitzen dugu. Nire lehenengo kalditxa era maizokoena, ozak, ja etxi eto betasen korreka itxie, eta hasiera oso gogorra. Gero baja eran jartu eta pixka ritmoa, baina azkeneko 0 kilometroak oso oso gogorra, gainera bero honekin. Ontxe bertan ez dagin negar barrez dako eta proba daneti barruen. Ze hori esan sustiene apuntetako, nik enaukon bape gogoi, ba, jakitnean hemen maia oso altu badauela. Baina, bueno, esan sustien sosketa bat ingo zala, dorsalekin, eta ba, nitoko jaten, eta orden ba, baietz esan hauen. Eta ba, nire asmoa gaurretzien bape irabaztia, ez markarik lortzia zezebe, ba, nire ustez, oza, nire, ez da zen, ba, etxien jokatzen hauen ez disfrutau. Iru ordu terdi baino lehen hau bukatu, eta maitzakin pozin hau, iru ordu eta segundu batzuk inditxu dalako, eta listo. Ontxe, ondo, baina, ba, momentu batzukan goixen, kriston beruaz, txarto pasagot. Eta gero bai, emuten da ezet, baina bukaren eta bai da zor, kuesta pare bat txarrak, osea, kostetan da. Elmugame, bueno, speakerrak behar, zoze, komentau dau, horrek behar ez dakit. Barretxo bat egin sartzeko elmugame balizu izan dau. Bai, bai, kuadriakoa da, eta ja esan da zor, konzioz esango zauela, eta ba, esan dau totonke isaren bat, hori, barretxo bat ateratzeko ondo. Txispa hartzeko, azken hori 2 kilometrotan aldin ditonek, eta txispa, bai, bai, atzetiken, ezinien, baina bai, karrera hau egortago txe hartzitu, bai, txispa pixe jasotzeko, eta bai, ondo, ondo, oso politxe. Eta Londresak eta zandun bezala, lan bikaine. Ibilidio tope, bire guztien, oso guztua, egi esan oso ambiente ona. Bukatzean, pospozi, baina asko sufritu dut. Bereziki, hor, lehenengo igoeran, oso gaizki pasaet. Hasieria bastante azkarra ingau, baina, eta gero nik uste asko paga ingau, bela, horke, ibilbide aldatu inda eta beste para eta aldapatxo sartu hori eta gogorra inda, baina ondo. Intensiño hori izan, ez usketi hasierati, baina ba, karrean zoe zinean azkenien dan egun da, eta hola nik egu. Ba, maitu da, ikaskin traien bigarren edizio, Durana kaleko helmuga honetan, ainara urruti izan da azkarrena nesketan, bigarren urtez jarraian, eta gizonezkoetan berriz, David Ruak eruan dau txapela etxera. Euraldia lagun euki daue, lasterkariek eta ibilbidean ziar giro aparta egonda, jende pila bat gerturatu dalako mendi inguruetara lasterketa bertati bertara jarraitzera. Bigarren edizioa bukatuta, seguru ja, antolakontzakoak, hirugarren edizioan pentsaiten jarraitza dauzela.